hemen prozesu so, hemen gertatu den prozesu sozialaz. Ez da korronte bat alderdiek bortzatuta baizik eta korronte horrek bortzatutako egoera berri bat. Hori da. Hori da, Euskal Herrian ulertzen ez dutena. Hori da. Zer gertatzen da? Euskal Herritik begiratuta, beti Kataluniak, Kataluniako zerak, zaiakerak eta bat, beti izan dema nahiko konforiko bat, Euskal Herriko, Euskal Herriko plantamenduan egozu oso beretakoa zen, baina indartsua, eta ez da gizet, eta bakizet, eta gutza bolta gutza egin berdu, eta Kataluniakoa, ez horrek beste Kataluniakoak, diezien, peixalko, ez da, legia, da, Madrilera joan, negoziatu, ez da gizet, no? Negoziazio etek gabe, ez da. Hemen hori, fini da, akabo, ez da gehiago horrela izango. Zer, hemen goda osturarekin, 2008an gertatuko osturarekin, pasatu gara beste eskenatoki batera, eta eskenatoki honetan, erabakitzeko eskubidea da ardatza. Gairik importantena. Eta nahi baduzu hemengo eta hori esplikatu nik hitzaldi eta oso oso gauza nahi oso kontradiktorioa da. Katalunian kontzertua ez izana, izan da, hain zuzen ere, reakzio kimikotan bezala, katalizadorea izan da, ez da? Eta aldiz, bueno, Euskal Herrian nola doala, zera, finantzak, edo finantzatago kontua soluzionatuta enpitzeak, freno ezala batu. Hori da, gaur gaur gara. Katalan esaten duzen bezala, ara omai. Edo orain, edo inoiz ez. Eta, gara zen horke gehiago. Asko zer gehiago gertutik ikusten dut, hemen Kataluniatik Euskal Herritik baino. Independentzia. Edo, nahi baltzu, estatus berri bat, edo nahi duzuna. Baina, hemen referenduma egin godala, hori ziur egon zaitezte. Naiz? Datu hona urtea. Gehi uste dut, nire percepzioa da, esan dugu, baina hori baino gehiago da, horrekin hitz egiten doa. No? Hasta, nik uste dut, batez ere konvergentziako goi mailako agintariak argi daukate, prozesua ez dutela behar, zera, nola zen gurke, ez dute nahi prozesua behar baino gehiago luzat daiten. Ze, duzatu ahala, gertatik egin ahal jende aspertzea, bai beharri eroz da izan eta bai izan. Orduan, nire pertsatzioa da, hemen dik urte eta erdira, horrelako edo txarrelako, hau egin izango dela. Ezko diote azkenean erdibideko soluzio bat egin? Ez, uste. Jendeak esaten du, Madriletik azken orduan, erdibide bat proposatu eta onartu ingute ez dut uste. Zirakurri, konbergentziak zer esaten duen, eskerra zer esan egin, eskerra zer esan egin, eskerra zer esan egin, eskerra zer esan egin,